Salatu behar dugun modu ozenean, azken 3 urteetan Nafarroan 10 langile hil direla altueretako erorketen ondorioz. Patronala kasu honetan impunitate osoz ez betetzeak egiten ditu lan osasunerako araudian eta gure bizitzarekin ordaintzen ari gara. Elma Sainz ministrak absentismoaz eta malgutasunaz hitz egiten duen bitartean, langile gure bizitzarekin eta osasunarekin ari gara ordaintzen beraien diskursoa. Nafarroak behingoz inspekzio propio bat behar du, nahikoa ikuskari izango dituena eta ez orain arte bezala, soilik 10 ikuskari izatea patronalari kobertura emateko bere impunitatean lan osasuneko araudia ez betetzeko. Accidente laboral, terrorismo patronal. Accidente laboral, terrorismo patronal.